Niretzat euskara komunitatea da. Nik euskaraldian parte hartuko eta bizi bezala, nahiz eta aspaldi egin nuen euskaraz bizitzeko autua, oraindik nun arakatu eta nun esperimentatu badetela uste detelako. Hau, bizi bezala, nire helburua da pixkat 2016an egian ekindako bideari jarraitzea, eta hortarako bi erronka nagusi edo proposatu izkion nire buruari. Batetik kuadrillarekin edo betiko lagun arte horrekin ditudan hizkuntza ohiturak aldatzea, hori delako nolabait nire punto kritikoa edo punto beltza. Eta bestetik ez ezagunekin batzutan defektuz erderaz egiten dudan lehenengo hitz hori euskeraz egitea, eta horri ahalik eta gehien eustea. Eta horiteko garrantzitsua iruditzen zait jarrera positiboa edukitzea eta irribarre batekin ateratzea, parean dugun horrek ez dezan erasotzat hartu gure praktika, baizik eta kontrakoa, ez? Pixkat bera ere euskarara hurbiltzeko gonbite bezala ulertu dezan.